lokal hosteleroak dira, eta lauetan 10 semeak parte hartu dute, dokumentatuta dago. Ez du esan nahi lege ez betetzeak egon direnik, baina ja biek parte hartu izana, ja irregularidade handia da. Bueno, berez debekatuta dauka, edo berez, berak informatzerakoan, bere esan dezagun nagusiei egoera horretaz berri eman behartzien. Eta hori ez du bete. Gu ostalaritza sektoreekin bai, baina igual gehiago berez arbitro lanak egin behar dituen udaletxerekin daukagu hor tirabira, ez? Baditugu arau batzuk berez elkar bizitzarako balio dutenak, dirala ordenantzak edo araudiak edo legeak, ulertzen dugu denentzako berdinak dirala, baina ikusten dugu ez diala berdina aplikatzen pertsona norbanakoei edo ostalaritzak osatzen duen kolektiboari. Eta horregatik pixkat azaldu dugu gaur ez bakarrik ostertzen kasua, baizik nahi izan dugu beste kasu batzuk azaldu, non adierazten den, badagoela udal gobernutik jokamolde bat, ostalaritzaren ez betetzeak uzteko. Horregatik hori nahi dugu ikusarazi. Eta beti, batzutan argiago, beste batzutan ez hain argi, baina beti dago jarrera bat haien aldeko. Eta beti, eduki ditugun bileretan udaletxean, beti esan diogu, haizu, ordenantzak dira daudenak. Batzuk ez zaizkigu gustatzen, baina horiek dira aprobatuta daudenak. Baina behintzat, bete ditzagun. Eta askotan ez dira betetzen. Eta oztopoak jartzen dira horiek betetzeko.